Eguerdi on guztioi, eta bueno, hasteko eta behin esan eskerrik asko bueno, ba, kuilu lan egiteatikan, berrutze egunen zeregina hori ere bada, eta bueno, ba, guk egun hauetan buruko min batzuk pasa beharra izan ditugu, baina ba, eskartzeko da baita ere, ba, ba, lan batzuk aurreratuta iristea, ez da? Bueno, ni Zumaiako Herri Eskolatikan nator, Zumaiako Herri Eskolak lehen aurrezkuntzatik batxilerroainoko ibilbidea hartzen du, baina bueno, ni bigarren hezkuntzako zentroan zentratuko naiz. Eta zehatu aurretikan, bueno, horre lantaldea aipatu du, ze lantalde izango litzateken egokiena ba, horrelako prozesu bat aurre eramateko. Eta hor, bueno, aputatu ditut pixka bat gure ikastetxetikan zeinek hartu dugun parte, bai Josunek berritzeguneko aholkulari gisa, bai, beak egin zigulako proposamena, ba, ebaluazio diagnostikotik zetozen datu horiek aztertzeko, geu, hizkuntza normalkuntzako teknikari arduragunak, zuzendaritzakoak ere alboan izan ditugu, ba, datu horiek bereiek zituztelako, eta bueno, ba, nahiz eta kontu ondierekin ibili behar denez, ez gehiegi zabaltzeko, edo noiz arte bai, noiz arte ez, horre datuak beti ematen dute horrelako erreparo moduko bat, baina lantaldean aritu dira, eta jakina, ba, ikasle horiekin egunero ikas, ba, gelan lanean aritu diren irakasleak eta tutoreak ba, parte hartu dute prozesu honetan. Hiru bat ohar ez darre esan aurretikan ebaluazio diagnostikoari buruz despertadore moduko bada ebaluazio diagnostikoa, ez? Bueno, nik bintzat ala bizitzen dut ebaluazio diagnostikoa dator eta nola baiteko estuasuna eta larritasuna sortzen da ikastetxean, alarmak pizten dira eta zer pasakote da. Bueno, ba, despertadoreak egunero jotzen du, eta batzutan bi ere behar izaten ditugu batzuk, bat logelan da beste azukaldean, da bueno, ez da zer gertatzen. Zer esan nahi dut horrekin? Ba, ebaluazio diagnostikoa kontuan hartzeko referentzia badela, azken finean, bueno, ba, lurralde zabal batean, parametro berdinekin egiten den azterketa bat denean, baina aldi berean ez dugula sakralizatu behar, eta bueno, ba, datu horiek ere bere neurrian kokatu behar ditugula, eta bere testu inguru eman behar zaiela, ez da, referentzia gisa bai, baina sakralizatu gabe. Gero, datuak ikastetxean aztertzean makrotik edo pixka bat normalean hartzen ezten hausnarketarako tarte hori hartzeak, bo, oso onuragarria dela iritu zaigu ikastetxean, nolabait ere pentsatzera behartzen duzulako jendea. Hor, Helen Eliasek aipatu du, ez? Hausnarketarako parada bat hartzea eta pentsatu araztea, ba, hori eragin du gure ikastetxean neurri batean. Eta hori, ba, irakaslei iritzi emateko esan da eskatuta, ez? Ba, mamia ateratzen da eta denbora eskainezkero, ba, azken finean hor, ondori batzuk ere ateratzen dira. Argiagoak edo lausoagoak, baina bide eman korra da bintzat. Orduan, erabilera aitortuari dagokionez. Pablok esan duen bezala, lau kontzeptu genituen, ikasleek nola hitz egiten duten ikaskideekin gelan, ikaskideekin gelazkanpo, eta irakasleekin bai gelan eta bai gelazkanpo. Eta gure ikastetxean genituen batetik bosteko eskala hortako datuak hauek ziren, ezta? Orduan, naiztaku letratakoak izan, fin-fin iruko erregelarekin atera genituen ehunekoak, eta hauetxek izan ziren, ba genituen datuak erabilerakoa. Ikusten duzuen moduan, oso datu altuak dira, bueno, kontuan hartu behar da Zumaia herri euskalduna dela, bertako ba, biztanleen gehiengo zabala, ez dakit eguneko 75%tik gora ezagutza eta maila altua daukela euskera, eta bueno, ba, arnazgune soziolinguistiko bezala definitzen diren herri horietako bat dela Zumaia, ezta? Orduan, behin kopuru horiek aterata, gainera ikusten da, bueno, irakasleekin puntu pare bat gehiago dela, baina ikasleen artean ere erabilera oso altua da. Atera genuen, ba, bataz besteko indize orokor hori, eta izango litzateke 180%. 4,5 ematen digu bataz bestekoa batetik bosterako eskalan, eta 0-100erako eskalan berriz, 180% izango litzateke ibilbidea. Hoi, gure portzentajea 2016ko datu dagokienez. Hori, iazko datua da, baino
Zer gertatzen da? Zei bilbide, hau argazki bat da, baino zein da pelikula? Ez? Pelikularen ze zatitan gaude. Aurreko urteetan emandako datuetatik gaur egungo datuetara zer gertatu da? Eta hori egin dugu, ba aurreko urteetako ebaluazio diagnostikoak hartu, eta 2017-2017 gain, ba 15ean, 13an eta 11an genituen datuak jarri ditugu mai gainean. Eta hor daukaguna hau da. Alegia, gaur egun 1980-eko erabilera orokorreko indizea daukagula, baina ba urtez urte ikusten da nolabaiteko jetxiera bat egon dela. Bai? Ba, 1-2 gainera nahiko matematikoa da, ze ebaluaziotik ebaluaziora 1-2 egin du bera erabilera aitortu horrek. 2011-an 86 zen, 2013-an 1-84, 2015-an 1-82, eta 2017-an 1-80. Bueno, ez dakit, harritu zaituzten, ez zaituzten harritu, baina gure pertsepzioekin bat egin zuten, eta, bueno, ba, herri euskaldunetan, edo arnazgune deiturik horietan, azken urtetan gertatzen ari den, ba, erabilearen jetxierarekin nolabait bat dator. Ezta? Beraz, irakasleen irudipenak bat datoz, datu hoiekin, eta zein da arrazoia? Bueno, arrazoia irakaslek tartean aipatu zuten arrazoi nagusietako bat zen, bueno, etorri berriena, batez ere, ba, gaztelania hitz egiten duten herrialdetatik datozen ba, etorkinek eragina sortzen duten eragina, beraien ikaskideengan, ba, korridoretan edo patioan. Nik pertsonalki iruditzen zait hori baino gauza konplexuago dela eta beti ere, bueno, harri txintxorrak sartzen dizkiegula berdinei, ez? Eta motxila gero eta kargatu daukatela, eta bueno, herri euskaldunetan gertatzen den fenomenoa, ba, UEMak eta beste ematerakundek aztertu duten bezala, hori baino konplexuago ere badela, jakina, hori ere hor dago. Orduan, hori irakasleek ateratako pertsepzioa. Ideia bat, orain arteko izan da aitortutako erabilera, baino zein da benetako erabilera? Alegia, 1980 hori benetan 80 da? Eta, bueno, Paulok esan du, ba, bueno, bereek egin dituzten test horietan, ba, egon daiteken errore margin hori ez dela inbestekoa edo hori ondoriztatu dutela behintzat, nik jakiteko goga daukat. Orduan, zergatik ez egin, bueno, ba, ikasle talde bat badaukagu euskara gaiekin eta arduratzen dena, bat artean behin, ba, izan korrika edo izan bestelako Durangoko azoka eta horrelako ekimenetara ba, antolaketzen eta kontuak aktibatzen jarduten dutena, eta bururatu zitzaigun, zergatik ez dugu egingo beraiekin, bueno, ba, soziolinguistikak listarrak, kaleetan, herrian bertan egiten duten kale neurketa horrelakoren antzeko bat, edo bertsio simplifikatuago bat, edo dena delakoa. Hori da, adibidez, bueno, ba, datorren planerako buruan darabilgun ideietako bat. Benetako erabilera zein den neurtzea eta hori ba, erkatzea ba, aitortutako erabilerarekin. Horrez gain, bueno, ba, zigarenean aztertzen, bueno, zein den testu ingurua, zein zegoeretan gauden, eta ebaluazioko ondorioak zeintzuk diren, beste datzu batzuk ere etorri zaizkigu burura. Eta horiek ere ematen duten nolabaiteko testu ingurua. Esate baterako, orain aipatu dudan kalera bileraren neurketak Zumaian emandako emaitzei dagokiona. Neurketa uste dut ez dela herri guztietan egin, eta kasu hortan zortedunak gara, ba, nolabait ere, herrian hiru auzo desberdinetan egin delako erabileraren neurketa, bai 2006-tik hasita. Horrek ematen digu, herrian nolabait ere, auzoetako erabilera nolabagoen banatuta. Eta ikusten duzuen marra urdin hori, da gure ikastetxea kokatuta dagoen auzoa. Orduan, 2006-an, erabileraik basuena bazuen ere, gaur egun, erabileran, ba, bueno, kopurutan bintzat altuena dauka. Zergatik, bueno, ba, ez da, izan ikastetxeagatik, ze ikastetxea lehen ere hortzegoen, izan da hirigintzaren efektu bategatik. Ze alboan, egin dituzte sekulako etxe sail handiak, asko babes ofizialekoak,
herriko gazte jende mordoa jonda bertara bizitzea, eta horrek eragin du nolabait ere, ba, hizkuntza aldetik askoz ere freskoago izatea, gazteago, eta erabilera aldetikan euskaldunago, ezta? Lentzena baino. Ba, etorkin edo, ba, iruei, bueno, Espainiatik etorretako etorkinen familia asko bizitako auzo bat izan delako, baina etxe berri horiekin pixka bat, ba, norabide aldatzen ari da. Orduan, horrek ematen dugu, zer ematen dugu, bueno, ba, ikasteleek eskolatik hartatzen dutenean, zer topatzen dute dendan, zer topatzen dute tabernan, pasean dabiltan bizilagunek nola hitz egiten dute, ba, marra urdin hori da gure ikasleek beraien inguruan topatzen dutena. Eta horrez gain, iruditzen zait, oso garrantzizkoa dela baita ere, erabileraren kontu honekin, ba, kontzientzia eta pixka bat ikuspegi soziolinguistikoa ezinbestekoa dela azpimarratzea, ez? Lehen ere aipatu dut, eta bueno, iruditzen zait, UEMak Arnazgunen diskurtsoarekin, egin duen lana pixka bat ahalduntze linguistikora begirako dinamikak eta barrak, ba, beti datozela ondo, ba, iratzargailu horiek ere martxan izan daitezen, ezta? Eta lo hartu gabe, ba, beti ere aktibo mantendu gaitezen. Horiek erabilerari buruz esateko nituenak, orain Arantxaren txanda.